Kaixo, Joseba, Alberto naiz, eta gaur Lureder horturi buruz hitz egingo dugu. Orain dela 8 urte hasi nintzen honekin, langabeziarekin batera. Geratu nintzen langabe eta lurra neukanez, hasi nintzen hemen. Nire etxean beti egon da hortua, nire etxean, nire familia, eta hori, horregatik, pentsatu nuen, ikastaroak egiten eta, nire bizitza modua egitea, honekin. Eta hau da nire semearen hortua. Nire ustez importantea da umeak hortua landatu edo ukitu, noizbehinka, jakiteko nondik datorren letxugak edo kalabazinak edo beste janariak. Guk laguntzen diogu, baina gehien egiten du berak. Hemen daukazue tomateak, porruak, letxugak, berenjenak hemen daukazue, eta hau da palomeitak egiteko artoa. Gainera, soberakinak daukagunean, kontserbak egiten ditugu ere, erakutsiko dizuet. Produktua daukagu kuditxo krema, kuia krema, gardua, zer gehiago, pistoa, lekak egiten dugu denetarik, pizka bat. Mermeladak, sukuak egiten ditugu ere, gaur prestatuko du kuditxo krema. Errezeta oso erraza, baina oso gozoa. Batxutan errazena da gozoena, ere. Begira, botatzen dugu baratxuria, gero tipula, gure hortukoa gainera, eta gero azken finean kalabazina, niri gustatzen zait. Kalabazina pizka eta handia izatea, zapore gehiago dauka. Hasiak ketzen diogu, nik salmenta egiten dut merkatuetan eta nire etxean bertan. Mermeladak egiten ditugu batez ere soberakinekin ere. Adibidez, piper mermelada edo piper mina edo kalabazina sagarrarekin. Bereziak eta da aprobetxatzeko modua, ere. Hau daukagu prez, eramango dut birrintxera, eta oraintxe nator. Hemen daukagu emaitza ja. Erakutsiko dizuet. Hau da modu erosoa jendearentzako osasuntsu jateko eta erraza. Joseba, nahi duzunean, zaude gonbitatua gure kontserbak probatzeko. Eskerrik asko.